Egiteko pozik, azken momentu arte beti dudan biltzen gira zen eta bilatzen dugu gauza fabrikara eta normalean bazituen jaenik zakitzen bat hilabete horretan ginera eta ez duzu pixkat atzetik ikusteko denbora eta CD-ak sotzen etxeat pozik, bai diseinuarekin oso poeta izan da Ramon Zabarekik eraman duen lana eta gero entzun dugu diska eta soinuarekin oso pozik, abestiekin ere bai azken fedean hartzen zira kontentzirela egin duzunarekin eta bai diska honekin oso pozik. Nahi genuen pixkat ez dakit dualitate bat ero aipatu pixkat zenta denak taldean horrela gara pixkat bortitzak eta gozoak nola esan. Baina batez ere da diskaren abesti baten izena, alabe. Eta abesti honek kondatzen du nolaz bizitzan azken fenean beti atzeatzen dituzun erabakiak zenta ez dituzu hartu nahi. Eta momentu batean, adin batean edo momentu berezi batean behartu zira erabaki bat hartzeaz. Eta naiz eta uste beti 10.000 aukera dituzula edo 10.000 atera bide ezberdinak edo usaian bi baizik ez dira eta bietako bat hautatu behar, alabe. Pixka bat ere, egia errateko ideia esan genuen nolaz bagenuen diska deituko zela alabe, bagenuen hori joko hori egin alde batetik bebestetik eta hori, eta aipatu genuen hori egitea Ramon Zabarekiri, eta berak gero proposatu zigun hori, eta esan zuen, nik ikusiko nuke hola suri beltzez, eta litografia lan batetik asista sakitze, eta bidai zituen lehen entsaioak, eta oso poetak atxiban genuen, eta hola egin genuen. Ados ez dakit, espero dut nahi nuke, zenta beti onda momentu batean ez beti influenziaz hitz egitea, baizik eta zuk egiten duzunaz, eta saiatzen gira gure bidea egiten, influenziak irentsi egiten, eta berriz egiten gurea orain, eta lortzen badugu, bezuk badioz hori, nik zailadanetako esatea, guk astapenetik beti esan dugu egiten genuen gurea, ateratzen zitzaiguna barnetik, eta pentsatu gabe ze motako taldea egin genuen, edo ze motako musika edo estilo batean sartu edo, beti egin dugu gurea, eta esut gerota gureagoa bilakatzen da, ez behar. Bueno, aldibidez ez dintzen obartu hortaz, eta orain jende askoak esaten du bat dela parte oso lasaiak diska honetan, eta eni duitzen zitzainan janik istantegekin olako zerbait egin genuela, piskat ez dakit gorakadak eta berakadak egin ez abestietan, eta hor behar asumitu ditu gauza gehiago, beraz, behar bat dira benetan parte batzu oso kalmeak, hots kalme batekin, eta ez da beti amaitzen dena oiu batekin, hori da behar berritasuna, baina pentsatu gabe ere egitu abestiak gogoarekin, barnan genuen ateratzeko gogoarekin eta hola pensatu da. Badu zabal klasikoan ustez abestien strukturetan, ez? Egia da luzaz egin dugula pixkat zerbait erraten den hori progresiboa edo zakit mugitzen zena abestiaren luzetasunean eta ez ginen sobera ausartzen ere egitea abesti batzu struktura klasiko batekin, refranoak eta bertsuak eta alta horako musika pila bat entzuten dugu, azken urtetan entzuten ditugun talde gehienak direla The Drones edo Nelion edo horako zerbait. Hauek dira abesti batzu beretako abestiak direnak, ez bakarrik musika zatiak, eta beraz uste dut normal zera ere momentu batean horako struktura batzu egitea guk ere, eta azken finean asumitzea egiten dugula ere rock musika, naiz eta segitzen dugun musikak albezabal lan zen eta berezitasun batzu sartzen aldugunean justuki gure influenzia ezberdinak barneratzeko hortan. Guk gure aldetik asko lan ditugu abestiak eta egia da oso pozik girela abestien formarekin. Gero soinua asko landu dugu diska honetan, zenta astapenetik erabaki genuen egitea benetako estudioko lan bat edo izan zen ez genuen olako zuzenezko bat grabatu nahi. Beste disketan usu hola egin dugu da zuzenean jo eta grabatu eta hor egin dugu benetako estudioko lan bat, pistaz grabatuz, ampli ezberdinekin, hola gero nasketa bat egiteko soinuen artean, eta izan da
animaiko lan bat soinalaletik gure partetik, baita gero Berkreden partetik, beraz hori izan da produktore bat, ekoizle bat nahasi duena gure diska, Toronton, eta nahi genuen berarekin lan egintzen, eta justuki honek egin zuen Zodrontzeko diska bat, eta aldibidez, eta asko maite genuen bere soinua, eta azken finean berako nartu zuen egitean asketa, eta uste dut beste diskak baino hobeto zoratzen duela disko honek. Egia da, beti izan dira gure zuzenezkoak, gure irudi handiena izan dira gure zuzenezkoak, eta eran egia zen helburua genuela diska honekin benetako estudio lan bat proposatzea. Eta ez bakarrik etiketa hori jasotzeko, ez bakarrik jendeak esateko, hauek ere estudioko talde bat dira, baizik eta guk ere plazer hori izateko, olako lan bat ere egitea. Plazera pila bat hartzen dugu entsaiatzen, plazer asko hartu dugu zuzeneak ebaten, eta nahi genuen behingotz plazera hartu diska egitean, pentsatu behin zelagoa izan da, hala ere hartu dugu plazera, eta batez ere diska hori kaleratzean, hor pixka ateratzea, eta ezartzen diska hori eta entzutea, eta esatea, soinu hori maite dugu, eta nola landua den, eta hori pozik gira emaitzarekin benetan. Batzuek bai aldibidez ahalabea beste hori ipini dugu, eta badu parte bat oso lasaia, beraz pentsatzen genuen pixkat zaila izango zela gure abestien artean ipintzea, eta azken finean sortu du, giro bat sortzen du kontzertuan, eta ondo pasatzen da. Pozik, eta oraindik berriak dira, beraz, ez ditugu behar bat besteak bezain ondo jotzen, ez ditugu oraindik gure markak hartu, beren, uste dut oso ondo hasiko direla besteekin, eta orain lortzen dugu egitea horako kontzertu bat. Azken urteetan jende asko tortzen zen kontzertu dara, esan ez, laburre gira zuen kontzertua luzatu behar da, eta uste dut orain txalatko girela justuki diska hori behar bat ez osoki beren abesti asko jotzea, abesti berri asko jotzea, eta momentu berean mantetzea ere abesti zaharra,